Bueno, proiektua jaixo zen Euskal Elkartiak inbatera. Badiardu Euskal Elkartia sortu zen, orain dela 10 bat urte. Eta hor elkartu ginean, Deba eskualdean eta herrizkerekin eta lanean gelditzen hainbat lagun, ez? Euskara teknikariak ikastetxetan eta lanean dabilen jendia, euskaltzaleak, itzultzaileak, idazleak, danetik, ez? Eta orduan elkartearen helburua bera dia zen herrizkerak eta nolabait jasotzea. Eta konturatu ginen, eskualde honetan aitzindari izan dirala, ez? Herrizkerak eta jasotzen. Aspaldikoa dira Ibarren batez ere herrizkerak eta jasotzeko lanak, Tori Etxeberria Atikazi, eta gero Imanol Azpiur, Serafin Basauri, Juan San Martin, bueno, hainbat lan egin dira, ez? Eta konturatu ginen, azkenengo 10-15 urteetan, ja, horrelako lanak ere asko eginda zeudela, grabazioak ere eginda zeudela, herri guztietan zeudela martxan herrizkera eta jasotzeko bat, baten aditza jasotzeko beka bat, beste baten ahoskundaria jasotzeko, beste baten herrizkeran tesi bat, beste, bueno, baina herri guzti guztietan zegoen horrelako lanen bat, ez? Eta orduan pentsatu genuen, hori alde batetik oso ona da, baina beste alde batetik ari gara herri bakoitzean lana utzetik hasten. Eta egin behar duguna da, alda neurrian behintzat, indarra batu. Eta sistematizatu. Zer, genbiltzen pixkat, ba, bakoitza, hausen neurrian, eta baliabideak ere ez ziren oraingoak, orain dela 10 urte, bideokamarak, mikroak, eta horrelakoak, ez, orduan grabadora aldetik, galdetegiak, gero jasotzen zen material hori nola kudeatu, nola antolatu, nola katalogatu, hori guzti hori, pentsatu genuen, finkatu egin behar zala, ez? Eta zegin jen orduan, hautzak proiektu jarri genuen martxan, hasi eran Deba Ibarreko hautzak, gero Euskal Herri Mailara igo genuen da, eta egiten duguna da, hori, jende nagusia elkarrizketatu, bideoz grabazioak egin, eta hauskondaria jaso. Bai, alderdi linguistikoa jasotzeko, herrizkera jasotzeko, baina baita ere, ba, etnografia, historia, hausko memoria jasotzeko, ez? Herriko memoria jasotzeko. Batez ere, lengo kontua jasotzen ditu golako. Eta horretan ibili gara lanean, jasotzen, jasotzen duguna gero katalogatzen, lantzen, editatzen eta interneten jartzen. Ez? Azken baten nahi duguna da hori lehenbailehen jendearen aurrean jartzen.